Bueno, Tomas, podcast bat egiten denean, inoiz ez dakizu norengana iritsiko den, zenbat jendek entzungo duen. Nire kasuan behintzat, badakit atalau pertsona batek behintzat entzungo duela. Eta pertsona hori da nire aita. Ez dut inoiz horrelakorik ikusi, nire aita bere 70 piko urteekin, bulegoren fanboya da. Bai, Ezagutzen duzu, bai, claro. Bai. gogoratuko duzu baita ere Durangoko azokan nola atera zen argazki bat. Bai. Eta kalienetare askotan kruzatzeea eta askotan egon izen geha elkarrekin, eta bai, nahi ilusizio jait, olako jarraitzaileek topatzean anemenka. Claro, asko pentsatuko dute, bulego agian nerabentzako edo gazteentzako zerbait dela, baina begira, jubilatu mutrikoarren demografia ere betetzen duzu. Bai. Gaina, askotan ikustea txakurrekin pasiran. Bai, eske argazkian, Durangoko argazkian ere txakurra dago. Bai, horratik. Bi pasio ditu, txakurrak eta bulego. Iep, hemen Antxor, Txatxaran podcastaren atal berri batean, ez dut aurkezpena bat ere luzatu nahi, zuek elkarrizketa entzuteko desia zenago. Beraz, goazen arira, gaurko gonbidatua Azkoitiarra da, hortik hasiko naiz, tipo oso jatorra, txikitatik ezagutzen dudana, eta musikari bikaina, bulego taldeko abeslaria, zuekin Tom Lizarazu. Kontuan izan da txikitan musika eskolan elkarrekin ibile ginela, eta begira batek non amaitu duen da besteak non. Saxofonista honek, jakin nahi du ea garai hartako biolinistak, imaginatzen altzuen, noraino eramango zuen musikaren olatuak. Ba, ez, egiz esan ez. Ez da, gaina, nien nahi zen behin pertsonat, beste batzuk baude, ez, ambizizio hori aukena umetatik, musiku bihurtzeko, eta ez da ize, eta nahi musikie, nire bidelagun nahi zen da bizi osun, beti eukitzen dut gaina, zorkuntzakin hasi nitzenetik, zorkuntzarako joera bat, eta hor topaudet bide bat, nire buru espresatzeko, nire buru topatzeko, nire, espresizioko bide bat, baina inoiz ez dut bilau, musikara dedikatzi, o musika olako ezerrez, beste batzuk urrutire juteke ez, Xabi gure bateriztiek bai eukidu gogo hori ez, betiki ostra, gustago zitean musika dedikatzi eta musiko izeti ez, da nik berriz, txikitetik etorri za, esan deken bezala, musika eskolan kointzidu genuen lehengo aldiz, ni violin jole bezala, eta solfeon, koruen, da, hor, pak kompletu, eke genuen hor musika eskolakua, eta gero, ze puntotaino nik adibidez gitarrie, dala pixket gero talde mundure bidera unauna, nik kasualidadez jotzet, ze gitarri erregala uzin, nik eskatzeke errege batzuten lehenguzu batek. Zantzu, ostra, honi musiki guzta eziok eta zea, eta gitarra aterrala osat, gitarra elektriko bat. Da, nik garai hartan, musika gitarreruta aitzen nun, baina ez nun inoiz nere buru ikusi gitarra bat jotzen. Txan gauzea, da, derrepente gitarra eta azaldu zan nere bizixen, da bizixen dauzin. Gurazuk nehar pixketa intzeben, gitarra elektriko ginetxin. eta nik topa honun nere espresatzeko bide hori, ez? Ordura arte, bai asko gusta eziten musikie entzutie, baina zorkuntzakin ez nauken lotura hori inde. Osa, nauken musiki, zehose entzun eta gozatzeko eindeko gauzeat bezala, eta sentimendu batzukin konektatzeko bideo bat irikitzezina, baina ez nauken zorkuntzan bideo hori aztertute eta ez nauken inkietu deik ez dara. Baina ben gitarri etorri izanin ere bizireia gauze hoxeanak aldatzen hasi zian. Gitarrekin batera iritsi zela esango zenuke, musikarekiko apostu hori, edo, venga, saiatu egingo naiz, ez da ere? Ez da. Osa, gitarrekin bai etorri zala, musikie sortzeko, hori, ate bat, ordura arte ez naukena, da esan nuna, ostra, musiki sortu aldet, ez da bakarrik entzuna aldetan gauzea, da nola inbeste guzta eziten musiki entzutia, disfruta hoi genuen nahi guzta ezisten kantuk jotzen, ez nahiz oso inoiz izen kantuk ikisteko, Geixo,
nahiko azkar pasau nintzen sorkuntzarako bidi hartzea. Osa, ez nahi izen, hasieratik bukarako jokot kanto, estrofita estrilloa harrapatzen isonin, baina beste gauzatea pasaten nintzen, da jazta. Baina bai irikiziten bidie, sorkuntzarako. Gero hortik, baite kasualidadez, sartu nintzen musika talde baten. Ze garai hartan hiltzen nintzen balonzeston jolasten nun, nire balonzestoko taldekide batzuk, musika talde bat etxeko bidien aizien, zen, gitarri jotzek eta etora gurekin. Eta, bale, da junitzen, hori ensaiatzea, da behasegin ikustea, da hor flipau inun ezan, ostras, zer de gau. Bateri bat en directo, neret nigandik, osea, ez ni publikotik eta estenazio ikustie bateri bat, baizik eta bateri bat en directo bizitzen nahi nau, eta behakin jotzen nahi nau, eta hori gustau intziten, eta orduan, hartu nintzen musika taldien mundi hortan, eta kontziertuek jotzen mundi hortan, baina horire kasualia izin zen, nik ustet ikustie musikie ogibide posible bat bezala, edo denbora partzial bateako ogibide bat bezala, eo proiektu vital bat bezala, etorri dala, ez da, dela 8 urte horren gurutik, bai. Baina izen da, oindala gutxiko gauze bat. Porque oin arte nire beste gauzatuten zentraute hona, ez da. Ikasketak egin izen ditut, ingenieritza ikisten nahi nitzelare ez naugen denbora asko musika dedikatzeko, denbora libre dana dedikatzen iso, mainetzan asko, orduan ez te deuki ez dare bizi proiektu hori esango nuke. Bulegon ezagutzen zaitugu gaur egun, baina aurretik beste talde batzuk ere egon ziren, Moonlight Melodies, Paspartu... Danak ez dira kontako. Ez, baina galdera da, ea aurretiko esperientzia horiek ere balio izan zuten gerora, bulego izango zena definitzeko modu baten. Bai, hombre, dudei gabe. Bai, dudei gabe. Bulego izen da... Jendik ikusi honin bulego, kanpotik, nik uste jendik pentsau aldula, kanpotik ikusi bulego, hauek eukidek suertia, ez? Grupoa atein da, derrepente funtzionatzen aziziko. Baina, klaro, eske atzetik urte asko dituk, hori, probatzen, inungo ambizixoi gabe o pretentzixoi gabe gauzek egiten, eta ilusixukin, eta hori, disfrutatzen bideo hori, ez? Eta ni hasi nintzen gitarri jotzen nik uste eta 15 urtekin eta 16 urtekin estenazio batea isotzen eginen, hasiran hori esandako balonzesto saskitik gertendako talde hortan, gero beste, ez aipauteko beste, geuk eindeko Xabikin batea sortuteko taldetan, eta Paspartu etorri zan, baina beti ibili zen naiz musika mundun, eta bulegon gauden eta egon gehan musikari danok, egon izen geha denbora luzez, proiektu desberdinetan, ikisten, azkenin, bulego izen da proiektu bat egixe da, lehengo pausotik, oso ondo funtzionau duna, asko konektaduna jendiekin, baina aurretik ikasketa asko egon da, eta bide asko egon da, hainbeste frutuik eman ez duna, baina beste erabatea eman duna frutu, ez? Ikasketatan eta esperientzietan da hor asko bete atuna. Pare bat aldiz esan duzu bere izena, eta nik nahi nuen inor gutxietxi gabe, errebindikatu figura hori, ez? Xabi Arrieta. Eta gertutasuna alde batera utzita, eta hau nire iritzi pertsonala izan da, Euskal Herriko bateria jolerik onenetagoa, onena ez bada. Niretzat onena. Xabi Arrieta, Xabi Arrieta da. Eta ikusi izan dut, ibilbidean beti alboan izan duzula, eta konplizitate handia ere ikusten zaizue. Orduan zure hitzetan, zer da Xabi zuretzat? Xabi niretzat anai bat. Anai bat, ez dana biologikue, baina benetan anai bat bezala sentitzetena. Azkenin, nik ustet ezagutu ginela musikie eiken hasi baino lehen, ze Xabik baterixe jo izen du, nik ustet 3 urtetatik baterixe jotzen nahi dela, bizioson musika eskolan bueltan ibilia, eta nire bizioson musika eskolan bueltan ibili naiz, baina nik adibidez gitarrako klase bat musika eskolan inoiz ez dut jaso. O koroko klase bezala konsideratzi baldin mago, baino nahet esan musika talde batea biderauteko ibilbideik ez dut musika eskolan, baina beti ikusi izen dut Xabi baterista bezala, beti flipau izen dit, porque gaina umetatik oso ondo jotzezun. Oso ondo. Orduan, dano flipaute hiltzen, ume honek, hau eurretatzuna, ez? Da gero, eskola iguelin ikiste genuen, Florian, eta hortik, ezagutzen hasi ginen alkar, naiz den gitarraik ez jo orduan garai hartan, musiki asko gusta eziten, Xabi beste talde atzutan zaun orduan, asko gusta ezisten Xabi zaon taldie, Pilgeden, eta asko zeiu izen itunik fan bezala, ez? Eta gero, lagun eken jungi hasi ginen, eta gero etorri izan, pixket alkarrekin musiki etxeko bideo hori, esan dago, 16, 17 horren gurun urtekin, eta hortik hasita gaur arte, ez gea separau, ez? Beti, bakoitzek euki ditu bere proiektuk paralelun,
baina beti euki izen dugu hor proiektu bat komunin, bere arazen Moonlight, gero Paspartu, eta oin bulego, beti hon izen geha, alkarrekin proiektu bat beti euki izen dugu, musikie alkarrekin eken hasi ginen momentu hartatik. Abesti dagokionez, ze hasieratik oso potente hasten zarete, eta iristen diren lehen kantetako batzuk aipatzeagatik, egan, kantu bat, datorrela, zuk nola gogoratzen duzu hasierako sormen prozesu hori, ze oso goian hasi zineten? Oso polita, bai, nik reguerdo oso polita hauet, garai hartakoa. Izentzan momentu bat, etorri zana justo kontrakotik, momentu ezain, momentu txarrataz kriston saietzan izen, baina bueno, desmotivazio momentu batetik sortu zan bulego, bageunden aurreko proiektu baten, Paspartun, eta auki genuen esperientzi bat, nin momentun ez nitzen kostiente esperientzi hori hain importanti izen zanik nire bizixe, baina gero denborin podirizoz ikusiet, bazaukela olako importantziat eta momentu hori izen zan andoaingo gaztetxien, jo genuen egun baten gure aurreko proiektuekin, eta junginen andoaingo gaztetxeaino, bueno, musika taldeaten daunak badakita, ez daunak ez daki zer da, baina ez du jakingo pentsatzet, baina kontzertua jotzea jutiek lan asko suposatzeu. Bai talde txiki batentzat eta bai talde handi batentzat, ez? Ze azkenin inberdezu, lokalea jun, trasteanak desmontau, furgoneta baten edo kotxe baten dana kargau, bidien tokireño, dana berriz deskargau, dana estenaxo gainen montau, dana mikrofonau, soinu proba batein, bueno, ordu asko pasatzei ez, eta neke fizikoe, neke mentala, eta dana juntatzei ez, eta orduan, aurreko proiektukin, aio ginen andoaingo gaztetxea, kontzertu bat jotzea, ilusioz beteta, andoaingo gaztetxin, bai itzantziue, juteko jotzea da ez da gize, eta bueno, gure realidad izentzan, publikun 6 pertsona zeudela. Eta hoxetatik, 2 o 3, oin numeru gaztuta eusket, baina asko jarrak eta lagunek. Da orduan hor, nei momentun egunin bertan, ez nitzen kostiente izen, o ez nun nahi izen kostiente izetia, baina gero zehose moiu zin barrun, ez? Da, ne barrun gauze planteatzen hasi nitzen, ze ordureko ja, ni lanin nahi nitzen, azkenin lan exigente atene bai, ingeniero ezela lanin, eta astinzier nekaute bukatzen nun, astinzierreko ordu libre hoxetan ensaiatzeko denbori hartze genuen, eta etzien kalidadezko orduek, ez? Nahet esan, zien, lanin energidanak gaztau ondoreneko, sobratze zien momentu hoxek, asko disfrutatzen genunak, baina ja nekautea jatzen gen, eta kontzertu jotzi, zesanik ez, ez? Dania zinitzen plantatzen pixke ostras. Ez que nahi merezi altzik zapatu baten eguardixen lokalea, dana kargau, deskargau, ez da izan, lan hau dana ekie, gero etorria 6 pertsona egoteatik, ez gaizki daolako, ondo daolako ez, baizik eta nik urte askotan hori bizi zen nun, da ia jauzun punto bat nire bizi zen, esan ostra. Igual beste prioridatzu markau berditxeat nire bizi zen, eta igual, geixo merezizik lokalin sartu, ensaiau, zapatu baten, larun baten igual, disfrutau ensaiue, eta gero kaina atzuk hartzea june launekin. Eken nahi ez naizena, andoengo gaztetxea kontzertuat jotzea etorria. Eta bueno, desmotivazio puntu hortan bageunden, eta esan genuen Oazen gauzea deia utzetik, naiz de partaide iguelak izen, guazen sortzea benetan, en plan, goukin. Guazen proiektu hau zerixo hartzea. Eta intentau ingo jau, funtzionatzen aldun, o ez aldun funtzionatzen, o konektatzi lortze duen jendikin, o ez aldun lortzen. Ez padeu lortzen, hau, etzan itzeindeko gauze bat, baina nik barrun sentitzen un gauze bat, ez pau funtzionatzen, ez da ez errepasatzen. Utzingo deu, da dedikauko geba, ensaixota, eta ezain beste kontzertuk lotu eta hotzein jendiei jotzeko, eta ez dakiza. Eta hortik sortu zan bulego. Da hortik sortu zan, gogo hori sortzeko. Eta orduan oso aro politia izen zan, berriz galdera bueltaute, oso aro politia izen zan, ze izen zan, sorkuntza, naiz eta urte asko sortzen ibili zen, sorkuntza berriz utzetik ikusteko modu bat izen zan guretzat. Eta hasi ginen ikusten, venga, ze gustatzezikuk guri? Nahi gustatzezitek asko, talde bat, ez da nin bakarrik bere kantuk, baizik eta da honin kantuk, eta bideoklipek eta jantzike daudenin, talde bat bezala, ez kaleko jantzisekin, baizik eta talde bat bezala, bakoitze bere estilun, ez? Bakoitze bere roiun, baina, talde bat ikusti estena soainen, da ikusti dana roiu iguelin jantzikea, ez da, guazen, honekin zein aldeun da, hortik atzinen, jendikin kontaktatzen, profesional diferentikin, garai hartan eontzan, eneko aran barri gure estilismoeken, neontzan Ander azpiazu pixket irudi grafikuek eta lantzen, eta hor sortu zan oso aro politia musika asko entzute genuen, talde asko ikuste genitun, eta bateze nik uste zehitze genixola sortzen bihotzetik, baino
intentzionalidade batekin gustatzen zitzaigun zehose egego, ez? Ze askotan, haieu izen zaigu batek kritika, jo, eske, igual zuen buru saldu zenuten, porque bulegokin, ja, zizeate, gustatzen zaituzten musik egiten da. Justo aurreko aztin komentatzen untxagin, jo, ze ehar dan, tio, bulegoko ensaiota juti, ez? Osteun batean, ba, igual, gaur egunine, ba, gauze pili jeteu, ez? Bilerak eta zeata, baina aiatzea ensaiatzeko egune, ensaiatzeu da pila kargaute ertetze dugu, ez? Eta horiak kantuk disfrutau egeulako, ez? Eta eke deulako, geuri gustat zaigun musikie, eta nik gustet hortike, ba, jendikin konektatzie, ba, geixo lortzeula, ez? Ba, geu sentitze deulako benetan gustat zaigula eiken nahi gana, eta horrekin, ba, jendieire, ba, hori transmitio itxezako, ez? Zentzaix hori, orduan, ba, garai oso politia izan zan, hasiera hori, eta asko disfrutau genuen garai bat, eta oso garai emankorra esango genuke. Abesti bat gorde dut, eta orain konektatzea zaritu zarela. Niri badago abesti bat. Gaina gaiagati bati bat, asko konektatzen dut abestiarekin, zenetzat oso gai sensiblea da, eta beti ukitzen dit, bihotza, gure izarrak. Bai. Amonari eskainitako abestia, Bai. eta entzun nuen lehen aldian pentsatu nuen, ojala, musikaria banintz, nire amonari horrelako abesti bat egin ahal izateko. Nahi nizun galdetu abesti horretaz, zer den abesti hori zuretzat, eta bueno, gertukoek zer esan zizuten baita ere. Ba, abesti hori, jo, oso abesti, eskiztak ditze, ez dut bilatzen ondo, ze asko nahi ditezan iz bakarrakin, ez? Baina abesti oso potentie da, ez? Niretzat, ze azkenin, sortzeako orduen, bai eukizun ibilbide berezi bat, ze ni ordu nahi nitzen konposatzen, ustet kantu bat, eta banauzken hor, ba, akorde batzuk, eta progresizio bat akordiena, eta hola gusta ezitena, eta horrekin nahi nun lanketa batzuk ekie, baino justo, ba, aste batzuk lehenuan nere amama gutxi gintun, eta sentimendu hori naugen presente, oso bizi naugen. Eta jo, ba, kantu bat, aitudunak badaki ez dala abesti triste bat, sentikor bat, ez? Bada justo kontrago, ez? Abesti alai bat, ospakizun alai bat, eta laguntasunei kantu bat, baino, momentu hortan hainitzen kantu bat konposatzen, eta erdi hortan etorri ziten sentimendu ba, gure izarrak sortzeko. Da ordu nahi nun kantu bateko estrofa bat bukau, da akordau egin naiz momentue, etxin zeto egiten neun, da bukau nunin parte hori, esan nun, bale, ja kantu bat bideraute utzi dut, ez dago bukaute, baina badakit ja bukara batea aiauko ala, oin alde batea utzikot kantu bat, eta gure izarrak, nik nahi zen orduan gure izarrak izen aukiko zonik, baina nire amamantzako abesti bat ingot, ze barruk hau eskatzait. Eta jo, gero izen da abestiat oso ibilbide polite ekarri diguna bueltan, ze nik eman nixon nire sentimendu dana kanto horri, eta nik momentun barrun sentitzen un hori, nire amamakin sentitzen un konexixo hori, ez? Naiz de bea albune zeon, da nola sentitzen un erabate hau bestea argixe zalan eretza, diuntasun momentutan, da orduan, pixken metaforiko zea hori, ez? Metafora hori gure izarra, gure gauien argixe mateguen jendie, ez? Naiz de gurekin fizikoki ezeon, gurekin sentitze jaunak gure pauso bakoitzien, eta gero izen da bestia, da adibidez, lehenengo kontzertotan jonunin ezin nun bukau kantua. Osea, ezin nun bukau, taldiek zeitzu, baina ni emoziona hoiten nintzen, ze oindik oso presenten haugen, ez? Amaman falta hori. Gaur egune badaude momentuko indik unkitzen aizena kantu horrekin, baina bai da gaina kantu oso eder bat, ze kantu hori jotza honin zuzenekuen, jendiek asko konektatzeu sentimendu horrekin. Eta ederra da ikustie musikiek ze gaitasun dauken barru emoitzeko eta gure sentimenduek, ez, Euskaldun bezala bereziki asko kosta ezaigunak eta atzi batzuten, ez, eta baukeuna hor, zenbait gabezio, zenbait joera, eta musikikin hori dana desagertu ja. Eta musikin konektatzezu hor barruko zehozerrekin, eta askotan ikuste du, ez, publikoen kantu hori jotzen nahian momentun, besarkaute, neharrez, eta bidie usten sentimendu hosei, eta polite da, ze azkenin da kantu zintzo bat, ez, barrutik sortuteko kantu bat, nik benetan sentitzen una erakutsi nahi izentzun kantu bat, eta ero jendiei lagundu izen dizona, laguntze izona, sentimendu hosei gazaleratzen, ez, orduan. Netzat gure izarrak oso kantu berezizia gure ibilbidean. Eta nik uste dute konektatzeko gakoa zuk zeuk eman duzula oindela minutu bat edo bi, ze da eriotzari buruzko kantu bat, baina laia da. Eta, nahi eriotzaren gaiarekin pasatzen zaite, uste dut gaina Euskal Herrian oso iluna garela eriotzarekiko, ez? Orduan, horrelako kantu bat eskertzen da, ze eriotzaren gaiarekin ez badugu konektatzen, hain esperientzi kolektiboa izan da, ez gabiltza ondo. Nik uste daietz.
Pasa gaitezen kontzertutara, ze, ostras, kontzertuak ematen hasi behar eta pandemia iritsi. Zuk nola bizi izan zenun momentu hori? Ba, bueno, momentun guk nola bizi zen genuen, eta gero momentu horrek ze ekarri digun bueltan oso desberdine izan zen. Ze hasieran bizi zen genuen frustrazio momentu handi bat bezala. Ze bueno, ba, leheno aipau dut ez, pixket, ba, gure hasierak nola izan ziren, nondik etorri zan motivazioa ba, bulego sortzeko, eta ze gogokin da ze ilusizioinik, hitz baten definitzekotan bulegon hasierak, definituko nuke ilusizioekin. Geneuken ilusizioek gauze berrisek sortzeko, gauze berrisek probatzeko, eta bueno, ilusizio eta lanpile bat jarri genuen bulegon hasieratan, lehengo kantu bat kalerau genuen, izen zala egan, ondoren kontzerto bat jo genuen kantu bakarra kaleraute geneukela, naiz eta beste bost kantu ja lehengo EP hori izen zan bost 6 kantuek danak grabaute zeuden, egan kaleraute eta besteanak kaleratzeko indik, eta ba, bueno, bestie kaleratzeak ba, guzen momentu hortan itxialdi etorri zen. Eta, jo, hasieran izen zan, ba, frustrazioa, ze azkenin ilusio asko geneuken, kontzertu jotzeko, gure, bainbeste barrulan ez, eman zigun hori ba, kalea etatzeko, eta munduei erakusteko, edo Euskal Herrisei, edo aretuei, edo gaztetxiei, edo dana alako ez. Eta, jo, itxialdixe etorri izan da, hasieran izan, buah, oin zein berri hau. Ze, denbora pile pasau di hau etxeko lanin, eta oin aldi haula hau erakutsi, esango jau, ez? O hau kalin, ba, jo, ez? Kontzertu azken finin, ezin di hau. Eta bueno, hor suerte euki genuen, gure manaierraia gurekin lanina izan, Jose Arraskin, gaur egun gure manaierra dana hoindikena, eta bueno, manaier bat baino geixo esango nuke dala, Beatlesetan basan figurat, esate zioena, el quinto Beatle, zala, ba, behasen manaierra, ba, ematunez nik ez da idistorixo ondo, ez naiz Beatles friki bat, baino esate benez, ba, oso lotura estu omentzauken taldiekin, ez? Eta etzan bakarri manaier bat, ba, telefono hartzezuna eta jazta, o kontzertu lotzeziluna eta jazta, baizik, eta barrureño sartute zaun manaier bat zan, eta gure kasun Joseba alaxe da, ez? Eta hasieratik alazan, eta Joseakin bileratan, da esan zin Joseak, bueno, esan zigun, ez, nahi bakarrik, ez? Esan zigun, a ber, hau da, momentu bat oso zaila izan daitekena, baina buelta eman behar diogu. Buelta eman behar diogu, eta ikusi behar du ze egiteko gai garen, eta seguru nago, badaukagula, sorkuntza erabiltzen badugu, gauza pilo bat egin ditzazkegunak. Eta, ba, izea, eukiko txau, etxeia ze, ez? Ba, pixket hor negatibo hortan geunden gu. Baina, jo, pixkenaka, hasi ginen bueltak ematen buruei, eta ideiak ekartzen, eta ikusten, jo, da, zeba ez ditu egiten, ba, sare sozialan bitartez beste artista batzukin elkarrizketak. Ba, konexio, ez dakit nola genuen, ba, mit bat, edo holako gauze bat, eke deu, grabatze deu, eta gure sare sozialeta isotze deu, eta hola daukeu alde batetik jendientzat entretenimentu bat, ez? Ba, azkenin musiki ere, nahi ez nahi, ba, entretenimentu era bat da, eta bakaso hortan, etzan guri motibatze gintun entretenimentu modue, ez? Osa, guk ez teun nahi, inoiz izen, ba, elkarrizketatzaiek, o podcast bat ez teun nahi segula izen, baina, bueno, momentu hortan egokitza irutu zitzaigun, eta gaina ikusi genuen joda, hola guke, guri gusta ez aizkun zenbat artistakin, ba, lortzen badeu izketan ekia, eta behasekin hitzekia, eta gure dudak eta kuriosiai galdetzie, ba, betu, ba, dana irabazten bukatze dugu, ez? Esperientzi polit badaukeu guk talde bezala, eta gaina gure saretako, ba, eduki bat sortzeu, ba, jendia irakargarri zein altzakona, eta jendingana gertura algatxuna bat, ja. Eta, bueno, hortik hasi ginen, gero esan genuen, jo, 5 kantu kaleratzeke dauzkeu, eta zeba ez dugu egiten 5 bideoklip etxin indekuk. Ez adena homemade, ba, literalki homemade etxin indekuk. Ze, klar, etxetik ezintzen erten gara hartan. Zer, jo, ba, nola inaldeu da, jo, ba, nik polaroid bat dauke detxin. Ostra, polaroid batekin, argazkiatzuk eta gero horrekin da, hortik gertzen zen, ba, irianeko bideoklipea, kako txartien, ze da bideoklip bat oso prekaxue. Baina, bueno, momentu hartan, jendi ere bai etxien, gu barne, geunden, en plan, eman zehoz entretenitzeko favorez. Aspertu denao, ja, 50 pelikula ikusi jut, enditut ariketak etxin, da alare nao gora behire. Da orduan, ba bueno, nahi ez nahi, ba pandemia hori hasieran negatibo bezala ikusi genuen gauzea dizen zanarren, pixkenaka buelti eman genixon, eta ikusi gen, jo, ba, betu, ba, 5 kantu hauek geneuzken grabaute, beste inok etzauken kantuik grabaute, eta honek, ba, 5 gora joat eman digu, posiblemente pandemixe espaldi malitzeon, eukiko ez genuna, ze jendietzan egongo hainbeste eduki behar hortan, ez? Eduki nahi hortan. Bai, eta beste aldeatetik ebai, nik uste pandemixe etorri zitzaigula oso ondo, ze bulegon gaur egun mantetze den filosofi bat definitzeko eo sortzeko etorri zan, ez? Kaso hortan izen zan, pasatzeana pasatzeala,
Hau da, pandemia bat etortze baldin mare disko bat eskuartin daukeula eta gira asmo batekin gabiltzera taula, nahiz eta pandemia bat etorri, aurrea zeitze du. Datorrela. Hori. Gure karta jokako jau eta ikusiko du ze karta dauzkeu, igual txarra dauzkeu o igual onak. Ni dauzkeunak behintzat jokatzeke ez gea geldigo eta gure ilusizio lana eta da gogue, ez teu hemen dauko kondizizuk zaiek dielako, ez? Eta nik uste hori ondik gaur egun mantentzeun filosofia dela taldien, ez? Bai, ze gaur egun asko entzuten dizuedan kontzeptu bat ere bada, ez? Bulego amets bat betetzea izan dela, eta horrelako gauza bat gertatzen denean, igual amets hori pixkat kilikolo geratzen da, ez? Baina zuen kasuan ez, zuen kasuan indartu egin zuen ametsa. Bai, eta gero, bulegon, claro, bulego ondo ulertzeko nik uste aurreko pauso danake jakikie interesanti dela, ez? Azkenin leno aipau duna, ez? Guk urte mordoat pasau ditu xabitanik proiektu mordo baten tokiseta jun eta zalegoik gabe, ez? Guk gure kontzertu jo eta gero etxea jun da jazta eta hortaz disfrutatzen, ez? Ta gozatzen, baina beti on izen da amets hori, ez? Imaginatzen egun baten jende pilikin, kantidadie baino jendikin konektatze dula, ez? Guk baina ez dugu amestu kantidadiekin, jende askona konektatu baizik eta jendikin konektatzi, ez? Azkenin nik ustet musiku edanak eta musiki sortzeunak eta musika hori kaleratzeunak o argitaratzeunak nahi dula zehose eragikie entzuteun horri, ez? Eta guk baina ez genuen lortu. Bueno, oso eskala txiki baten lortu genuen, baina esan oso anekdotiko, ez? Eta beti amestu izen genuen horrekin, eta derrepente bulegoa jau zan, eta nik oroitzapen oso politia hauket, eta nik uste taldekide danok, Durangon jo genuen kontzierto bat, Durango ez dakixen antzat gu asko jarrakea, eta Durango dao 20 minuture. Hau da, esan laike, Bai. Alboko herrixe ez da, baina oso gertu da honek. Kasi alboko herrixe. Durangoa junginen lehengo aldixen, ondik zan kontzierto pandemiko hauek, danok oroitze jau ez, maskaria jantzile, distantzi sozialak, ez dakize. Eserita, ezintzen jaiki, bestela norbait etortzen zen, venga, eseri deno, porque zina jaiki, ez dakize. Baldintza hoxetan, junginen Durangoa, eta guretzat ja azteko eta behin Durangon kontziertoa deukitzea, ostra, haukizton, bulegokin kontziertoa zago, Durangon, ez askotxi, aspeki eta zestuen, dala gure, ez, zirkuito itxi, ze hau, Durangon, ez ondo, da Durangoa iau ginen, eta antzauden, ez dakin izema jende hongo zan. Eun da berrotamar pertsona, maia hortako, eskala hortako zehoz izango zan, ez? Eserike, maskariakin. Baina alare, jendi gure kantu kantatzen izan. Da guk kalerauteko 6 kantu hosek kantatzen izan. Dania akordatzen naiz kamerinoa sartu, da xabikin bezarkau, eta tanau gaukenun ilusizue eta emozizue, jendi gure kantu zaskiki, Durangon. Da, errepikatze, gure etxetik gertu dala, baina, klar, inbeste urte, bizi zen da gero, konexizio hori jakiteke zer dan, da bakarrik amesten, derrepente Durangoa jun, da hori sentitzi, hori zentzan, amets bat guretzat, ez? Da, pixkenaga, kopuru ez, jendiena konektatzen jungeana, hunditzen junda ez, eta gaur hon egin izen ditu kontzertu, 10.000 pertsona, ez dakit, azkenin Durangoko, Durango Donostiko Zaguesen, o Bilboko Abandoi Barran, o olako tokia hundixetan jo izen deu, eta oso polilla, ze konexizue Durangon sentidu denun berdina da. Osa, nahiz de kantidadia hunditu jendiena, sentitzeana, gauze oso antzeku da. Eta da, ostra, ze polit musikik dauken gaitasuna, berriz lehenokoa bultatzen naiz ez, sentimendu azalarazteko da publikukin konexizio hori ego. Porque gu, aparte musikia ekie, asko guztau izan zaigu musikia ikustie eta kontzertota jutie, leheno aipaudetez, Xabin lehenoko taldeko ni oso fanan itzen. Zen izan naiz biziozun friki bat musikiena, en general. Zen guztau zat, jutie, ez dakit nungo gaztetxea, ze Izaki Gardenak ejotzezun, da ni juniken izen kotxe hartute zapatun. Eta beti bizi izen nun, publikun tokitik, musikiekin eta taldien da publikun arteko konexizio hori. Baina buleok eman digu aukerie, esten asotik eta talde bezala bizitzeko hori, ez? Eta hori oso polita. Herri asko esan dituzu, ni hegazkina hartu eta beste norabaitera noa. Ze, klaro, azkoitian hasten den talde bat, alako batean, Japoniara iristen da. Bai. Hori, nola izan zen hori? Nola suertatu zen, eta batibaz, nolako esperientzia bizi izan zen utenan? Bueno, aldeatetik nola suertatu zen, horri zentzan, pixket, gure lehen aipaudetan ez, pandemisen sortu zen filosofi horri jarraika ez. Guazen atiek jotzea, eta guazen ikustea, ze karta duzkeun jolasteko. Ze askotan nik usteet badaola, eta geruta gutxixo, baina badaola oindikene gaur egun, joera bat, pentsatzea, klaro,
euskeraz kantatze uste. Ja, Orduan Euskal Herrixen, ez? Ba, klar, horren muga hoite zai uste, ez? merkatua isten duenaren, Bai, bueno, kontzeptu hori batzuk bai, dutena. merkatua o publikoa edo claro, eske euskaraz abestuta, ba hori, ba Euskal Herrira mugatzen zara, da guk beti pentsatu izen du, jo, da zeba, ez? Ze guk musika inglesez aju izen du bizi osun txikiken, umetan, eta ez genuen ezer entenditzen, ez da hitz bat. Sí. Nere artista gustokonetako bat da Stromae, frantsesez egin, da nik frantsesez ez dakit, ez da hitz bat. Osa, dakit, oui, da jazta. Messie eta, bai. Baino, gustau etxezat, eta konektau etxet musika horrekin, zeba, ez dakit, ba, musik badaukelako gaitasun hori, naiz de ez ulertu hitz danak, o naiz de kantatze jun hitz bakoitzekin, ba, bat ezein o ez ulertu, ba emate zaiuna konektatzea kantukin. Gero egixe da, por supuesto, ez, ba, letrak letze jozunin, da gaina Stromae bezalako artista, ba, adibidi hau jarri detelako, ez, baina letze zunin, da gustatzazunin kantatzeuna, baina biderramar bihurtza konexixo hori, ez. Naiz eta hondik, ez ulertu, tradukzixo dio, itzulpenetik ulertu dezunez, baina alare, ba, bueno, badauke musik gaitasun bat, naiz eta hizkuntzie ez ulertu, ba, konektatzeko. Eta guk hortan beti sinistu izen dugu, ez, eta hasieratik buleokin, ba, Japonea jun ginen, baina Japon baino urte bete lehenuo Finlandine on ginen, eta hori baino lehen, ba, beti jun izen geha bulegon lehengo urtetik, Madria, Barcelona, Valentzire, Zaragoza, bueno, ba, algenun tokidan eta aukeri ezuerta izagun tokidan eta ze politia iruditzaigu, ez euskeriekin, ba ikustie, noaino hau aldun proiektuk, onun dauden benetan mugak, ez? Ba, guazen muga hosek bilatzea, porque igual daude Euskal Herrixen, baina igual ez, igual daude Madriden, o igual daude Japonen, o igual Finlandin, eta proiektu honek erakutsi digu, gure, o guk geneuzken aurre iritzi hosek, ba justo kontraku diela. Ze euskerie, muga bat izetetik urruti, da atiek irikitze hizkuntza bat. Ze japonea jutegea euskeriekin, eta hango publikuei eskentzei show zehose, beste ise inorrek ez dauguna. Dala, hello, we come from the Basque Country. And the language you are, aitzena izaten hizkuntzia, da euskera. Da hizkuntze bat Euskal Herrixen hitzeiana eta Europako hizkuntza zaharrenetako bat. Ez dakiuna oso ondo bere jatorrixa zein da. Da dana zein dituk hauek. Ez da, behar bada erderaz, gaztelaniaz edo inglesez abestuko genuke, ba izango gineke, ba beste talde bat. Musika popa egin, da gustatzatzu, etzatzu gustatzen, baino, ez dauke bere izgarri hori. Yeah. Eta bueno, apolitia izen da, ez? Ba, guk, seguretzat euskeri ez da autolinguistiko premeditau bat izen, ba, euskera zingoi hau bulego, porque ez da ize. Guk euskeraz konposau dugu, porque askoikin bizigea, askotxarragea, eta guretzat musikie, leno aipaudet, ez? Ba, sentimenduek azalarazteko era bat da, eta letrak bai. Eta letrak, ba, alaxe erten zitzaizkigun hasieratik euskeraz, eta ba, gustau izen zego, ostra, ba, euskera zingo jau. Baino, gero ikusi dugu, ostra, ba, euskeriek guk pentsatzen nazala, ba, beste adierazgarri bat, ez? Beste ezaugarria taldiena, ba, behar bada ezaugarri importantenetako bat, edo garrantzitsuena igual, izen laikela. Eta galdera bueltaute, porque pixket proia hoite naiz, ba, Japonea juteko aukeri zuertau zan, pixket, ba, gogo hortatik, ez? Euskerien mugak eta taldien mugak bilatzeko, eta bildurri gabe jokatze hortatik. Hor baukeu Joseba Arraskin berriz errepikagotze oso pertsona importantia taldien, ba, gure manaierra, ba, eoteana, ba, arridanan azpixen behitzen, ez? Aber, bilatze aldun zehoz eta, ba, Japoneko aukerie bilauzun, topauzun, festival baten apuntau gintun, festival horri gustau entzitzaigon bulego, eta ba, hortik suertau zan Japonea juteko aukerie, eta gero esperientzi bezala, ba, oso esperientzi politia izen zan, ez? Azkenin, ba, bueno, kontau detez, pixket euskeriekiko ze gauze jaso genuen bueltan, eta ze ikasketa jaso genuen, ez? Ze askotan urrutire junberrizetea, baloratzeko, ez? Etxin daukeuna, eta benetan gure hizkuntzik dauken inderra, eta beste aldatik esperientzi pertsonala, ba, oso polita. Azkenin, Japonea jutie, ba, ez da nahi junik rekomendatzea. Ze da tokiat oso berezixe, kulturalki oso desberdine, oso jende jatorra, eraberien oso jende xelebrie, da bertakue, baino, bueno, oso kultura polita da, eta aukeri daukenak behintzet, ara jutie, nik umendako nixo. Euskal Herrira itzulitaz, beste puntu gore bat agian izan daiteke taldearena, zuk esan, Irulegiko eskuari abesti bat egitea. Konta idazun, nola izan zen hori, eta ze berezia izango zen, ez? Horlako une historiko bat musikatu izatearena? Bai, hori izen zen gauze bat, oindikene jendiek asko galdetze iguna, ze, Irulegiko eskue topau,
eta handiken, ez dakit, 5 egunea hola, ja kalera genuen kantue, horren ingurun hitzetesuna, eta gainea, bideo txiki batekin, eta hola, eta jendik, zuek zehose bazenekin iten, honen ingurun? Ja. Iruleiko eskon ingurun, ze hain askar? Nola indeuste hau? Ze pasau da hor? Da hor, azalpena oso erresa da, ez? Nik aspalditik nauken, hori, konsientzixe euskerien ingurun, eta aspalditik nauken gogue, euskerien inguruko, kantu bat ego iruitze ziten, ez dakit, barruk hori eskatzezin. Baina beti papelan aurren jartzen itzenin, beti berreine pasatzen ziten. Azten itzen entzuten, lehengo ez, oinarte ze itzein da, o ze abestien izendia euskerien ingurun. Jota, itzen ilun, olako abesti onak, esaten nun, ezke ja euskerien ingurun dana itzein deziok, tio. Ezke, nik hemen ez dauket ezerre aportatzeko berririk. Errepikatzietaz aparte, guk euskarazu zerratik ez, listie da, bukaezine eta gaina, lista on bat, ez? Abesti oso interesgarri xaude, batzuk sakonuek bestiek, jostagarri xauek bestiek, festagirokuek bestiek, serixu hauek, eta euskerin inguru kantupi indi. Orduan, euskerin ingurun banauken gogu idazteko edo abestin bateteko, baina gero papelan aurrin jartzen itzenin, motivazio hori hemen dago iteziten. Zezaten jazta, jatana idatzi jeziok, da, zertako aportau berdiat, zertako idatzi berdiat kantu bat euskerien inguruen, ja esan berreko esan da baldin mao, ez? Guazen euskera sortzen zeitzea, baina euskerien esplizituki aipau gabe. Eta egun baten, neon erosketak egiten, uste, etxeko erosketak egiten, eta errepente audizioa eta jauzan gure sare sozialetako arduradunena, dala Aneli Zarralde, eta esan zion, entera baltzate, eskua topau de bela, eta orduan, klaro, irulegiko eskoia danok barnera uteago zer dan, baina orduan, eskua topau de bela, brontze eskue, eta daukela euskera zidatzik ez dakize, eta hori zorioneku, eta zorioneko, eta gero beste esaldi bat emateuna euskerie dala, eta emateuna, gure hizkuntzien idatzizko lehengo aurkikuntza, ez dakizen bat urte, lehenuo jartzeuna, ez? Da, horri zentzan enblande, hori pasadie, autopau dala, ez dakize, hor, aziran lehengo zentzaizunekin niretzat notizio horrekin, izentzan, hau beharra, euskerie, ja pentsatzen un zarra zala, ez? Oin, ja demostratzen nahi da, oindik eta zarro dala. Eta motibanti izentzan niretzat, hori, euskaldun bezala, ez? Ni uste danok sentiuko genula pixket hori euskaldun danok, ze polit, ez? Aurkikuntza hau. Eta horretorri ziten melodi txiki bat, notizie jasoa zeion, momentun, da akordatzen naiz, detailik ematen hasi ez, katun jateko erosten nahi nitzen, nire katuntzako, eta dauket nire mobilen audizio bat grabaute, ez naiz akordatzen ondo ze esatezun, o brontzezko esku, o irulegiko esku, olako zehose, baina ez aduna, irulegiko esku, atxeden hartu ezazu, eta itzea, supermerkauko musika de fondo, katun jatekun pakete handi horren zaratie, baina askotan, holaxe etortzei eta holaxe hartze jut, ez? Notas de voz mobileko aplikazio batekin, gordetze jut, eta behintzet, urrena sortzen azten aizenin, hortxe hongo. Ja, abestia izan zitekeela lasaizko, irulegiko esku, ding, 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 50% en pescados. Hori, exactamente. Eta, horrekin junitzen etxea, eta etxea jaun nitzenin, hondi bueltaka zehitzezin melodi horrek burun, da esan, ostra, nintxe akordeatzuk botatza gitarrekin. Da, zinitzen gitarri jotzen, akordeatzuk sortu zien, eta izentzan gauze bat, pixkenaka, baino azkar, kantu sortu zen. Eta gau hortan, luze honitzen komposatzen, inspirazio horri eusteatik, ez, azketan esate bez, inspirazio datorren aprobetxau berdala, eta nik intentatzet aldetan imaintzet, askotan ezin izatea, baino aldetan inspirazio etorri baldima horri eustie, buka erarte, ez, inspirazio momentu horri. Eta egun hortan akordatzen, gauin nahiko berandu arte, komposatzen honitzela. Eta hurrengo bizin esan, ostra, kantu bat zaukeat, oindik ez da bukaute, abesti hau, baina hemen kantua da, hau eharra izango zan, politia izango zan, kaleratzi, hartu eta erten duen bezala, natural erten du, azkar erten du, ez? Azkar rengo bideo bat, gure baliabidiekin, baliabide txikisekin, eta, urrengo jamadia izen zan, taldekidiei, esateko, akordatzea atzo atzaldeko zazpiretan nola hanek bialduzun audixo bat, esan ez esku bat topauzoela eta ez da ize, kantu bat indixot eta publikatzen nahi da taldekide esan zia, a ber, lasaitu hai, porque, pinzi guten aizak, planin bat zauke hau, kaleratziena, eta ez dakize, eta bestia, eta hola. Zertzuen katuaren janario. Eta esan izan, eske nik usteiat, beti ekedula dana, oso eskematiko, oso plan, bilera asko ekedu, da, zaixatzea bulegon, zer iso hartzen proiektu ez, da orduan dana, ondo antolaute, noiz, nola, ez dakize, da esan,
noiz baitean batzuten puskau inberdi honekin. Eta inberdi hau barruti gertetzeguna. Da, iruleiko kanto hau, hola, eskar sortu dek, eta eskar kalerauko jau. Bueno, bai, jakingo gi, porque taldekidik, xabik eta nik ez diat ikusten bainei. Ikusten bat kantu on bat, kantu bat ondo produzio aldekela, pareate honetan da, publikatzo ikusten bak, bai, guazen aitza, bintzet intentaizek. Urrengo jamadia izen zan, inaut gaztainagai, dala, Bai. bulego naziratik egondan produktorie, eta diskoanak behaekin grau diteu, eta gure soinuen sorkuntzan parte izen dana, eta bueno, batxe, Xabi esan den nerea nahi badala, inaut da bestea nahi bat, inaut kasontan nahi zarra bezala konsideratzet, eta inauti hotzen izan, da zen izan, inaut. Nola daukek bier? Klau, Einauten ez du izun, ideia batekiko ez dakixen antzat, grabatzeu bulegok, grabatzeu izarok, grabatzeu duplak grabau izen ditu gauze batzuk, grabatzeu Janus Lesterrek, grabatzeu, agendie dauke, tope beti. Eta normalin ibili berrizetea, 6 hilabete, o urte beteko antolakuntzakin, o aurrerapenakin, en plan de, bueno, 6 hilabetea, grabatzea sartu nahiko nian, ez? Olako gauzak. Eta hori izan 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 zian, ze berdek, ze naidek. Eta izan izan, eski kantu bat, porque iruleiko eskua topau dibek, eta ez dakizea, eta nahiko nian egin. Abesti bat, gitarra akustikoa eta hotza bakarrik, haudek, garbi eta zentzio, sortu dan bezalaxe, publikau alizeteko aste hontan. Ostra, aste hontan, baina, klar, hori mezklau inberdek, da ondo inberdek, da ez dakize, eta, izan, bueno, nik entenditzea ez libre eukitzi, osea, da, ez, etorri. Da, atzaldeko seiretan bukatzea eta hauekin, baina hueko bat ingo jau da, ostra, gitarrakin da, gaina, ostra, oin esan degela ideia bat etorri zitek, produksizio rollo bat, referentziatzu bazauzke, da ez da izan. Da, alaxe, junginen, egun hortan bertan bukaunun kantua, urrengo honin enautenea junginen ustet grabatzea kantua, grabau genuen hori, zentzio gitarra akustiku eta hotzak, taldeki ustet ane ontziela ez du izune bai, grabak eta prozesua nahi ikusten, eta hor ja, taldeki danak esan zen, ostra, hemen kanto potenteatziok, nahiz eta sortu dan egun batetik bestea, hemen kanto potenteatziok, eta esan ostra, hau, azkar kaleratzi ere polikedek, zetek, irulegiri omenaldi txiki bat ekie, ez? Eta euskerin aldeko bultzada hortan, gure ale txiki bat jartzi, ez? Eta bueno, ja, azkenengo jamadie, izentzan ale lizarraldei, izentzala hau dana azizuna, gure sare sozialetako ardura hone, eta esan izan, bi erratzaldin nola dauken bideo bat grabatzeko, en plan, tipo lirik bideo, ez? Bani gitarrikin eta kantatzen, eta kantu berri bat. Nola kantu berri, baina noiz kalera berdeu da, rollo, ostirelin, aste hontan, baina nola zea da. Zen, bai, ondo jungon, lasai. eta baulaxe, junginen San Martina, bideoklipe kako txartien, oso gauze zentzilue da, eta hok graute San Martinen, apropos junginen San Martina grabatzea, ze hor dao bate, zea, nola zate euskeraz, aztarnategi bat, izen laike? Bai. Eskabazixo bat, hor daude, garai bateko ezurrek, eta ez dakize, eta esan iruleiko esku topausan bezala, hemen lanin ibili izen da jendia, eta ustet askotin iguel, batemate Juan Bautista tipoko batemate gaibitza bano, akaingona, baina nik ustet askotin hasierak, ez, San Martin inguru hortan kendute munaundiko hori dana, gero, ze ontzila, San Martin inguru hortan eontziela, eta oso simboliko irutu zitzegun angrabatzie, bideoe iruleiko eskun abesti sentzat, eta alaxe egin genuen, mobi hartu, atzalde baten jun, eta bi aldiz jokantua, grabau, eta olaxe, bai. Orduan sortzeko behar den guztia da, momentu historiko bat, noski, supermerkatu bat. Hori, katun jatekua. Eta katuanen janaria. Esan duzuen guztiarekin garbi ikusten da, oso tipo sortzaia zarela, sormen handia duzula, baina nik entzun zaitut baita ere sormen blokeoari buruz izketan, eta, zoritxarrez badakit zer den, orduan nahi nizun galdetu horri buruz, zer gertatu zen, zer gertatu zitzaizun? Betu, sorkuntzan ingurun gauze oso polite, porque lotute dago, zeakin sorkuntza blokeugin. Nik bulegon hasi ginenin, nik ez nun sinisten inspirazioengan. Ni pentsatzen nun inspirazio ezala, ez geizki ulertu entzuliek, baina inspirazio ezala eskusa bat, aitzaki bat, sortzen ez jartzeko. Ez? Askotan jotze dugu ez, imagen hori eukitzea artistiena o sortzaiena de,
eske hau, ez dik ezerreien, baina gero inspirazio etortzak honein, hor sortu jek, eta biterdin zaiotek. Ta ni genuen sinisten, porque nauken, aurre iritzi hori ez, inspirazioen ingurun, eta pentsatzen nun, gauzek pasatzeiela, aizean ez, azkenin, gitarri jotzen nahi banaiz, hor bilau berdet inspirazioa, ez dakit, eta pixkenaga bulegok erakutsi dit, eta honen adibida, leno aipaudetana ez, iruleiko eskuen abesti hori, nik uste dela adibidei garbine, inspirazioena ez, erakutsi dit bulegok, eta bulegoko ibilbide honek, inspirazio badaola, ez? Nere kasun, nere bizipenetan behintzet, nik bizi zendetela. Inspirazio momentuek inspirau ona, momentuek inspirazio gutxio auketena, baina bateze txispa hori, ez? Derrepente azaltzie kantu bat, eta derrepente esati, ostra, enitzen nahi bile, baina kantu bat sortu zat, leno aipauduna, ez? Supermerkauen. Porque hau dalako WhatsApp bat, ez daugena zer ikusi ni pentsatzen nahi nintzen ezerrekin, baina piztu ditena zehose eta kantu bat eragin ditena barrun. Eta, galdera bueltaute, bulegok erakutsi egiten bezala inspirazioek nere kasun nere bizipenetan existitzeula, erakutsi dit sorkuntza blokeuek existitzebela. Zenik, bulego neon arte eta lehenengo sorkuntza blokeue euki arte, sorkuntza blokeuk ez da ez nula sinisten existitze ziela, baizik eta nik pentsatzen nula nere nigandik at zaun zehose bezala pentsatzen ziela, ez? Batzui pasatzako, baina nahi behinetzat pasatzen. Eta gero etorri zen, sorkuntza blokeua. Eta izen zan momentu bat zaie, baina eraberin momentu zail danako gexenak izedeien bezala, gero ikasketa handi bat ekarri zina bueltan, ez? Sorkuntza blokeue eukinun, pixket konkretatzeatik, zehain eiken nahi nitzenin, aldatu aurretik, azkenak kalera udeun diskuea sortzen nahi nitzenien, pasau ziten hasi nitzela konposatzen, disko baten hasi erie, ondik ez nauken kantu bat beare, aurretik horren aurrekari esan erdian oraina, gure lehengo diskue, erdian orainak harrera oso naukizun publikoengan, kontzierto asko jotzeko bidie irikizigun diskoa dizentzan, horrek nolabait prezisio punto bat jartzezin, nahiz eta inorrek ez esan, oza, nahi, porque batzuten badao, nik uste manaierran irudi ze hori ez, diaboliko hori bultzatzezun artistai bakarrik gauze komertziala gitiat ez da ize, gure kasun ez da hola. Joseak ez gaitu lau gauzeta bultzatzen, gaina etzan izen prezisio bat, porque igual norbaitek pentsau aldu ez, ostra, disketxe digo managementetik, klaro, hariko zitzaizkion esaten, sortu behartzuela berriz diskon bat, eta saltzen zuena, ez da ize, zan gauze personal eta internoa dik naukena, inkostientien ez, pentsagabeko zea hortan naukena, esatezina, ostra, urrengo lanak ona izen berdik. Ze aurrekue ona izenuan, eta datorren lanak, ez dakit euskeraz nola esatean, baina gaztelanezko esaldi bat ibiligot, tiene que estar a la altura, ez? Bai. Eta baneuken zea hori, ez? Eta gau, horrek, eintzin, pixkenaga, hainitzen konposau, eta konposau, konposau baino, orduk pasatzen, konposau nasen, baino lortu gabe konposatzia. Eta pixkenaga, iluntzen juntzan asuntue, iluntzen, nere buru barruko pentsamentu hoseke, pixken labadora baten bezala, ideiaik ez nun bilatzen motibaten indun ezerre, dana zantxarra, ez nauken, hori, pentsatzen nun, sorkuntza bukau intzitela. Ezen, ostra, bulego sortu diau, suerti eukidiat kalerau diteula, oinarte, disko bat, eta bi EP, eta singleen bat, eta ez da ize, baina jazta. Bukau intzitek. Eta claro, hori sentitzen nun barrun, baina era berien nahi nun disko batein. Eta gogo hori, ondi bizik nauken, ze, ostra, bulegongan sinisten nun, eta nahi nun proiektu hontan apustu eken segiu. Eta, hori zentza pixken nire blokeo kreatibo edo sorkuntza blokeo horren esperientzixe, eta gero, kontatzen bezala, ez? Kondairak kontatzen bezala, blokeo kreatibo hori desegintzan gutxine bilatzen nahi nintzen momentun, eta gutxine espero nun momentun. Izentzan, pare bat, aipatzen nahi naizen hau dana oso gogorra eta oso zehazonatzeu, oso ilune, baina izentzan igual aste bete o bi aste. Baina izentzien aste bete o bi aste, ordu asko sartzen, orduk, da papel bat zurik nere aurrin. Eta pasatzen duenak oso gizki pasatzen du. Eta oso gai polita dator, baina hortara jauzi egin aurretik
pixkat, hausnarketa bat partekatze aldera, Mhm. eta ez da kritika inori, ez zuei, ez Mhm. beste edonori, baina, bueno, kanpotik entzule bezala ikusten dudan gauz bat da. Bai. Garai batean musika taldeek, ba, bueno, pasatzen zituzten hilabeteak edo urteak, disko oso bat egiten, eta diskoa osorik iristen zitzaigun, ezta? Gaur egun ikusten dut, bueno, singleak, Bai. eta urtarrilean abesti bat iristen da, Bai. eta martxoan beste bat, Mhm. eta uztailean beste bat, eta gero, ba, bueno, Aurrerapenak. Durangoko azokan urte bukaenan ja oso osorik, oso osorik kaleratzen dugu, baina, bueno, eta entzun izan dit batzuit, dela, ba, pixkat taldea edo bere musika bizirik mantentzeko modu bat, ez? Mhm. Denbora osoan ez hitz egin dezatela zutaz, baizik eta denbora osoan nobedade Mhm. izateko, ba, bueno, aukera hori. Eta, claro, nik kanpotik Bai, ikusita bai. esaten dut, bueno, uler dezaket estrategia, noski, baina, ostras, horrek ere presio eta autosigentzia handia Bai. sortu behar du, ez? Ez dakit. Bai. Denbora osoan etengabe sortu behar eta nobedade izan behar horrek, Bai. ez dakit, nire iritzia. Bai, nik guzti zauz eget zure kritikin, eta bat eget pankartin zure aldin jartzen naiz. Bai, kritika baino, bueno, bai, gogoeta bat, irakurketa bat. Nik usteet gure garaixen islada bat, ala, ez? Azkenin bizigea garai oso azkarretan, konsumitze dut dana oso azkar, bai, konsumitzion produktuek jateak ordun, erateak ordun, deportia eite deu, baina ez deu eiten deporte salud esateana, ez? Eite deu deportie, da izen berdeu onenak deportien, txapelketa da puntau berdeu, eite madeu, ez dakit, biziga oso garai azkarretan, oso garai, fast food garai baten biziga nik uste, eta musika, hor barrun dao, eina handi baten, nik uste baudela proiektuek bai hortik ertetze benak, eta horrek nik adibidez singelak kaleratziena, diskoat kalerau aurretik, ez da gauze bat geizkiru itzatena, oetzatena gustatzen, de hecho, nahi entzule bezalare gustau itezat, ez? Rollito hori de, ostra, nundi junguan asuntu, da kantu bat atxudet, eta gero beste bat, da, de repente beste rollo batea pasau da, eta jo diskun zaizaude, eta diskoa jatzen, bale, onak hasi joan, ez? Ibilbidea. Espektatiba sortzen du. Espektatiba edo, bueno, da, hartu eman bat, ez? Entzulearekin eta jarraitzailerekin, eta nik hori entzule eta jarraitzaile bezala gustatzen zait. Baino, ez zaitena gustatzen konposatzaile eta sortzaile bezala da etengabe sortzen egon beharreko ardura hori. Eta hori nik uste gaur egun badaula. Eta nik nere, baina ez da gauze bat kanpotik ez hartzena, berriz iguelea bueltatzen, gure kasun ez da un manager bat esateguna abesti bat egin behar duzu aurten porque bestela ez dakizer. Da gehiago auto exigentzi bat, de ostra, aurten espadeu kantuik eken, ostra, venga, kantu bat egin behar dugu. Da orduan, da nola sortzaileegean, da gustau etxezagun sortzi, azkenin enike dugu, ez? Baina, bueno, bulegon azken aldixen gogo eta asko eken aigea, eta autokritika asko eken aigea, eta gure ibilbidea asko aigea, kuestionatzen, o replanteatzen, era sano baten, ez era negatibo baten, eta horreatik, ez dakit gero aitako duen ez, baina 2026 urtien geldialdi bat egin behar dugu. Eta geldi egin behar dugu guztiz. Ez deu kontzerturi joko 2026 urtien. Da hori ez da kasualidadi, ez? Hori da, nahi deulako kalidadezko denborie eskaini sorkuntzai. Ze gaur egun, azkenin bulego hasi zanetik 5 urte egin ditu, oindala 2 aste, edo. Ez dakit podcasta noiz kaleraukan, baina... Bueno, supuestamente atemporala da, baina gaia bera ez da atemporala. 2025 otsailean egin ditu, urtarrian egin ditu 5 urte, egan kaleratu genuenetik. Hau da, gure lehenengo pausa eman genituenik, 5 urte. Eta 5 urte hauetan, aipatu ditu pixketez, Japon, Finlandia, Madrid, Barcelona, Valencia, Zaragoza, Salamanca, Portugal, Andramasek, Belgika, gehi bidizko, gehi Susko Erroberak, gehi gure bihotzaren taupadak, gehi lehenengo epe bat 6 kantukin, gehi biharren epe bat 3 kantuin, 5 urte bat izen die, oso ederrak, baina oso frenetikoak. Eta berra ikusi deu frenesia hau pixket gelditzeko eta esateko kalidadezko denbora berdeu konposatzeko eta sortzeko. Eta ezin deu konposau eta sortu kontzertutatik sobratzean denboran. Ze azkenin kontzertuek edo bira bat berriz ez dakixen antzat oso
momentu ederra izatea, baina oso momentu intenso izatea. Ze ordu txikiten ibiltzegea, azkenin nahi ez nahi kontzertue berandu bukatzea, gero kontzertu ondoren trasti jaso berdie, etxea bueltau, urren gaunin beste kontzerto bat, beste herri baten, burua adaptau berdezu beste tokire, beste goera batea, eta oso momentu ederrak izatea, baina oso momentu intenso izatea. Eta hor sorkuntzarako denborie ateratzea posible da, baino gu heldu gean momentu batean nun ez tan sanue guretzat ritmo hori mantentzia. Orduan esan genuen, guretzat logikona eta zintzoena gure buruekin da gelditzia, 2026 urtean, eta, izene, 2025 azaroan gelditzia, eta hortik hastie bide bat sorkuntzarako eta gauzek landu alizateko beste tokiatetik. Eta hau dana zetorren? Ez, etengabe sortzeari buruz. Hori, horri erantzuten, ez? Pixket, nik usteet singelana spaldiko, de hecho, single esatexo gaur egun, ze garai baten, uste disko txiki batzuk bezala ziela, single izenekuek, eta hortik jaso deula ondare hori, ez? Eta singlea badala gauzat, aspaldik egiteana, baino, eta hori ez dala gauze bat, aro garaikide hontan aldaudana, edo berrioana, baina bai aldaudala, etengabe eon berrori, ez? Esateana bat daun bezala, entzule bezala bestie ez, FOMO esatezaguna, Fear of Missing Out uste dala, ostra, espanao festa hontan edo kontzertu, makrokontzertu hontan, edo ez dakize, ez nahi zinorrez, eta jo, igual behitu berdeu, justo igual bazara, ez, etzaudenean, ez, eta zure buruari permititzen diozunean, ez egotea, baino, gaur egungo garai honek, emate gaitu, azkenin, danok nik uste gutxixo edo gexo bagaudela gurpi hortan sartute eta guk eskun daukeuna, gure eskutan dauna da, horren ingurun konturatzea, horren ingurun lanketak ekie eta bide sano bat bilatzie, sorkuntza disfrutatzen zeitzeko, ez? Azkenin nik beti esate du, baina bulego da proiektu bat gozatzeko indeuna, ez? Eta badauzke momentu asko ez dienak gozatzekuk, azkenin talde handiatek badauzke gauze asko lan taldie gestionatzie, gauze asko ez dienak sartu lokalinda ensaiatzie, o sartu lokalinda musika sortzea, baina hemen baldin baude da, azkenin badolako helburu nagusi bat, dana disfrutatzea, eta musikie gure pasixue, egunero disfrutau alizetia, ez? Eta hortako, gure esku dago, ez? Freno bat botatzea, eta gauzek bestera batea bizitzeko saiakera hori etxea. Oso interesgarria, eta sorte hon, eten hori iristen denean. Baina, oain itzul gaitezen, lehen ateratzera zindoazen gai horretara, ze, klaro, blokeo bat etortzen den bezala, desblokeo bat dator. Nik abuztuko lorearen izena esango dut. Eta zuk esan nahi duzuna. Julia. Bai. Aurrera. Izentzan, Julia nere alaba, dauzkena oin 2 urte terdi, eta izentzan, nere lehengo, disko osuek pixket itzeteu, ez behan ingurun, Julian ingurun, baina bai itzeteu, atxetasuneako aldaketa horren ingurun, azkenengo disko aldatu horretik ezautzeztu nantzat da disko kontzeptual bat, aldaketien inguruen izketan ekeuna, eta nere bizipenetatik sortu zana, nahi atxe izeteko pauso hortan, ni seguru neon atxe nahi nula izen, eta gogotzu neon momentu hori bizitzeko, baina era berien, atxe izetean izen bernula jakin nunin, eta ja esan, ostras, hau egi bihurtzazik, bildur pilo bat sortu zizten, ez? Eta pentsan, sortzen nahi naiz, eta honi sortuko esot, ez? Oin bizitzen nahi naizen, bizipen hauei, izango hiela bizipenak, bizixen behin biziko jutenak, ze azken finin, atxe lehengo aldiz, bizixen behin bakarrik izango naiz. Eta disko hau izen da kontekstun jarrite, ez? Oin kontekstun jarrite, izentzan, diskonen sorkuntza izentzan, hasirako blokeo kreatibo horta, edo sorkuntza blokeo horta eman nindun diskua. Eta sorkuntzako aste hoxen amaiera, edo sorkuntza blokeo horren amaiera, izentzan, leheno esaten un bezala ez, gutxine espero nun momentu baten, eta gutxine bilatzen hain itzen momentu baten, ez? Eta izentzan hain zuzen, egun osue estudixun komposatzen pasau ondoren, etxea junitzen, eta esan, fuera, burun dauzketan mamu hau edanak, eta komposaketiai bueltak ematien honi, eta eseriko naiz, pianuen, jolastea.
porque garai hartan nere alabak egun ziren, behatzi hilabete edo olako zehose. Eta zan, hori, ume jaso berri bat, baino, jada honekoz, tronan eseri altzun, tronia izatea, olako zila altu bat, horre eseri altzun, eta gustatzen zitzaigun, naiz eta hondik alkarrekin ez zitzein, porque beak hondik etzakixen hitzeiten, da eserre ez, baino, gustatzen zitzaigun pianun eseri, eta klau, umiek flipau etxezun, ikustezunin, nun baten inderrain eta zarati etxezula. Eta pin etxezula. Orduan, gustatzen zitzaigun bixoi, gure momentutxu izetezan, pianun eseri eta jolastia. Ez kantu jotzeko eta eserre, eta nik beak eurtu etxezun pianua, eta nik, nik bitertin jo etxenun, eta bixon hartin ondo pasatzen nun. Eta bueno, hor jolasten eginen momentu hortan, alkarri behitu genizon, beak behituzin umiek daukeben ilusixo eta posa horpei horrekin de joe, ze eardan hau, ez, gauze bat ikutu eta zarata hori entzutie, ez, umiei hainbeste guzta ezagun, zarata eta ze hori, eta joe, behituzin momentu hortan, jota barrureño zeharkau ninun, ez, eta izintzen momentu berriz ez, lehenoko gueltatzen beste inspirazio momentu bat, momentu hortan hainitzen jotzen akorde, 3 akorde, ez, eta etorri ziten zure begi hoiek nire mundu hankaz gora jartzen dute, gero izango zana estribillo, ez? Eta izentzan gauze bat, ez dakit nola esplikau, hain momentu hortan sortu zana eta hain unikue momentu horrena, gero ertentzula kantuek, iruleiko eskun kantuk ertentzun bezalaxe, urrengo unin junitzen, egun hortan bere hortan utzi nun hori, grabau nun, otxuri hauketelako beti ideiak etortzaienin hartzeko eta grabatzeko, eta gero, gure eguneko rutinin genuen, falduin genuen etxin, da ez dakize, eta bestie, eta jauera, eta hurrengo unin jaikin itzenin, eta estudioa junitzenin komposatzea, 2 aukeran hauzken mai gainin. Batzan, aurretik kriston buru hauztik emanten izisten bide horri segiu, baina ordu asko dedikaun nizkon bide horri segiu, porque hor batzauden hasi batzuk gero kantu bihurtu ahal izango zebenak, baina hondik etzienak, eta gero zehon hori dana basurea bota, eta zure begi horiek esaldi horri eta melodi horri eutzi, eta horrekin, aberse pasatzen ikustia. Eta biharna erakin nun hartzie, bidie, eta entzuten mau norbaitek kantue, nik ustet ondo entendi, ondik eta hobeto ulertu alkoula, ze azkenien bakoitzek gero, bere etxeju kantuek ez, eta bere interpretazio etxeju kantuekin, baina nik ustet naiz eta bere ein ahal izen zure begi horiek, hobeto ulertuko hula nundik daun sortute, ez? Eta neretzat, ze izentzan abesti hori sortzia, eta nola itzeion zarata asko dago, zarata honen erdian ez da ezer entzuten, bihotzetik abestea bakarrik nahi dut, eta momentu hortatik sortutako kantu horrek, ekarrizun blokeo, sorkuntza blokeo hori, desegitie, eta hortik hartuzun diskuek, norabide zuzen bat, eta gero ja izentzan sorkuntza oso sorkuntza bide batek dauzken goraberak, baina gorabera normalak, eta kantu horrek, desbloke horrek, irikizun ate bat, disko bat izentzana gero, ez? Ez dakit zenbat urte ditu ja, Juliak? 2 terdi. Osea, entzun du abestia, ulertu du, badaki berataz doala. Ulertu du ez, ze oindik, hitzeken daki eta komunikatzea eta geruta gexo, baino nik uste du indik sakontasun horta, normala bezala ez, ezin dula hau, baino oso, nei etzat gustatzen adidez nere alabai bulegon kantu jartzie, ez dakit, etzatelako gustatzen. Sin maz, ikustetelako etxinindeko gauze bat bezala dala, eta oso, pentsate, kanpotik nahiko atxuko txun, eta etxin ezagua doktrinauko, ez? Bulegora. Baina igual amamakin, edo eskolan, o azkenin, handik edo hemendik, atxu izan, eta kontziertotatare etorri izan da, ez? Kasku jantzile belartxe gondo tapatzeko taula, eta etorri danin, ja badaki, zure begiok da, hau nere kantu da. Horren, badaki behan kantu dala, nik uste ez dakila zenbateaino dan benetan beak sortuteko kantu bat, baino, o beak eragindako kantu bat, baino badaki bere kantu edala bai. Bueno, hemendik urte batzuta ja helduagoa denean, gonbidatuko dut txatxaranera, eta galdetuko diotea zer iruditzen zaion. Hori da. Hitz egin dugun guztia kontuan izan da, bulegok ametsa bete du, edo ametsa betetzen ari da. Hombre, nik nahiko nuke pentsau ametsa betetzen ari dala, ez? Eta hori ez da zela inoiz bukau. Nik usteet, bai egixe da, nola esatetan hau geizki sonatzeke, bai usteet, zentzurik onenien, aigeala oitzen bulegotan egoera
ezoikora. Honekin ez den nahi izen pentsatze dunik, hau betireko izangoanik, oso kostiente gea musika ibilbideatek hasiera bat dauken bezalaxe amaiera bat eukitzeula, oso kostiente gea egunen baten hori itorriko ala, igual izango ala urrengo hilabetien, igual izango ala hemendik 30 urteta. Garbi daukeuna da ibilbidie disfrutatzie nahi deula, eta hori dela helburu nagusi eta hori eitei uste isounin, gauzek berplanteau berko jeula, ez? Bestera batea ikusi berko jeula, ze bulegok dauken zentzu nagusisek galdu ingo lukelako, ez? Kasu hori emango balitz. Baina oitzen nahi gea, hendikin konektatzeko gaitasune daukeula sinistea. Esango dugu, ez? Ze hasieran, akordatzen naiz adibidez, lehenengo kontzertutan, danok bizi genuen hola, ez? Ese polite, Durangoko lehenengo kontzertuare aipaudet, eta baina, guri sentsazio horrek asko iraundigu. Durango hasierako hori. Eta orduan ja jauzan momentu bat gure inguruko jendie nazkatzen hasi ginela. Gure teknikari Igor Iglesiasek, hemendik bezarkadat Igorrentzat, Igorrek egin izen du lana, talde oso potentia egin, ez? Egin izen du lana berritxarraken teknikari izen da, OBH egin lana izen du, Gatibukin lana egin izen du lana Xinoakin, egin izen du lana, talde mordo batekin, ez? Eta da benetako profesional bat. Eta hasieran grazisek jezion da, betu hauek, baina ez dela jakin zer da nau, nola disfrutatzen, baina, ja, 50. kontzertuen, jendik konektatzen ega jo, a ver, chicos, aterrizatu, hau gertatzen nahi zaizu eta ontako gai zaretea, da hau lortzen duzue. Ez da betirako izango, baina jazta, ez egon flipatzen momentu oro, hau kristona da. Bueno, orain ari gara bizitzen, oinagia bizitzen guzti hau, bulego dan eromen hau, nik ustet kostientzi batetik, zentzuik onenien ardurak hartzen eta empoderatzen musika talde bezala, ez? Eta gure ardurak hartzen ikustet hizkuntziekiko, euskeriekiko, sozialkiren ikustet mezu zuzen bat bialtzen saxatzeiala, era desberdinetako askatasunen ingurukue, eta saxatzegeala, naiz eta gure gurpil horren barruen eonez, eta abiadura biziko, bizi hauen parte izen, saxatzegala gure musikien eta zorkuntzan bitartez ere jendiei gogoetarako bideo bat irekitzen, hori, gauzek replanteatzeko, ez? Bizian abiadura hontan, eta bizian estres hontan, igual gauzek relatibizatzen, eta hori esan da, ez? Jakinde, kako txartien, eta hau dana ondo kontestualizaute, oitzen nahi gehala, bulego dan egoera ezoiko honi, amets bat betetzen segitze dula zentzaizu daukegu, ez? Azkenien, guretzat, kontziertuk lortzen, kontziertu jotzen jarraitzie, lorpen bat da, guretzat kriston lorpena da, lorpena, zentzuik positibo nien, ez guk lortu den zegoze baizik eta lorpena de bizipena, ez? Guretzat oso polite da, esatie Eimar Arejita dala Gatibuko gitar joliek gure disko baten kantu bat jodula. Hori niretzat ditzen da, amets bat, ez? Esati, ostra, nik Gatibu entzun izen dut, umemoko bat nitzenetik, akordatzen naiz Florian disko piratak grabatzen ordenadorien gero entzun alizeteko eta gero olentzerotan eskatzie Gatibun diskoa eta esati, ostra, gitarra xe jozitun tipue, haida gure diskuntzat gitarra batzuk komposatzen eta jotzen, ez dakinantza, abuztuko lore kantuko gitarrak, Aimarre jotakuk die danak, eta aiora, maizeko abeslasekin jotzi hori guretzat amets bat da, eta nahiko genuke, amets ingenuidade hori, ez, esango genuke, ume bat bezala ilusiotik bizitze hori, mantentzia, ez, urte askun, eta... Ez da bila bukatu. Orduan, ez da xela izen, izengoa egun ematen ez, betu, bizi izen genuen amets bat bulegokin ez, baina momentum sentitzeu amets hori oso bizik daula eta oindikene amets bat betetzen egiala. Eta pertsonalki, hau, Tomas, beti egiten dudan galdera delako, eta zuri, pertsonalki, zer gelditzen zaizu egiteko? Izan daiteke musikatik kanpo... eske gauze pillo... Gauze asko. Gauze txikitetatik gazi, txikinek izango... Zezamerre, gauze bakarra o lista baten lehiketa askar bat? Bueno, orain arte guztiok esan duzuek gauza asko. Gauza asko, bale. Galdera kentzen esi barko naiz.
Gauze txikixek izango zien nere inguruko jende asko mailetan jendiei, llamada pendiente pilo bat daukete jego, Vale? eta hoxe gehiago gustago zidenez, gauze txikixek ezateatik, baina importantiek diena, ez? Zenbait unibertsitateko lagun, eta zenbat Donostin nahiko gertu bizena, baina azken aldixen, hainbeste lanekin eta kontziertokin eta ez denbora ikuki, otzetioa esateko, irekin akordano eta zen mouzago, ez? Da konbertsaixo pendiente asko dauzket, ez konbertsaixuk zehose importantia, baizik eta gauze... Deitu eta apa zen moduz. Hori, olako konbertsaixo asko dauzket, eta gero beste plano atea pasaute, bueno, nik uste gauze asko dauzketela eiteko family mailan, oindik gure alaba txikixe da, baina beti euki izen dut ilusixue, atxetasuneko bide hori hartu nunetik, tonterioa da, baina o Portaventura, o Terra Mítica, o Disney, o olako tokiatea, umikin juteko. Bai. Nik uste umiekin juti olako tokiatea, hori disfrutako zula, disfrutatzatiz, olako tokixek, bueno, guzta ez asko nahi gustaitezeko, nahi gustau etxezat, ez farandula da, zea hori dana, baizik eta gexo, hori, atrakzixuk eta montaña rusak eta olako gauzek, baina ume baten ilusixotik hori bizializetie, ez, alaba baten ilusixotik hori bizializetie, politia izango ala iritzat, eta gero ja, beste hirugarren plano batea sartute, beti eukizendet ametsa gaztetatik, zea ekina. Gitarria hartu, eta adibidez Europatik edo nonbaitetik esku utzik juteko. Eta kalin jotzeko. Bai. Eta behin ez detein, eta bueno, posible da ja hau dalan momentu itxikito, ja ez tekeingo, ez? Ja alaba daukek eta beste kompromiso batzuk dauzkek. Baina bueno, ez? Pendientetan listan, ez? Beti da libre amestia eta bueno, bizitxe buelta asko ematetu eta euskalo, igual jubilatzen aizen ineteko plan bat izen, laike gitarra bat hartu bizkerrian, eta bueno, mundutik viajau, kaleko musikari bezala eta kalien jotzetik, bueno, irabaziteko xo-xo-xekin zehozejan, eta nunbaiten loekia intentau, eta pixket, roi hori beti amestu izen de, baina gero behin ez dut denboraik, o behin ez dut euki iniziatibaik hori benetan gauzatzeko. Bueno, egun ematen. Así que irure, murriztu albiztie. Bai, oso zerrenda polita, bai. Bueno, Tomas, eskerrik asko, nahi nuena baino denbora gehiago kendu dizut, beraz guazen hau amaitzera. Saxofonista asko pozten da, violinista noraino iritsi den ikusita, eta, bueno, zer esango dizut, berriz supermerkatuan ikustu bazaitut pakean utziko zaitut, hori bai, ez, baina benetan asko pozten naizela egin duzun bidea ikusita, eta jarrai dezala bide horrek, ze bakit asko duzula emateko, eta gozarazteko bati bat, tartean mutrikuko jubilatuak. Hori da. Eskerrik asko irian txor, eta bueno, eskerrik asko tarte hau hartzeatik, nahi kiston posa emateit ikustie, da leno enofen komentau diau ez, askoti maian jendia idala iniziatibi hartzen gauzek etxego, eta nik uste baudela proposamen oso interesgarrisek herri mailan sortzen nahi dienak, eta tartin irie ikustie, txatxaran, asko gustau zitek, eta bueno, olakuei babesa ematie beti guzta ezitek, eta aparte oso gusta eta lagun hartien egon nau gazia. Eskerrik asko euri. Ozen hau, eskerrik asko, Tomas, ondo izan. Hori.